Koruñatik, Koruñako banderaren bigarren jardunaldia gaur jokoan, eta egia zen ikaragarrizko gogoa dugu gaur zuei eskaintzeko hemengo jardunaldia. Hau izan ere, baditugu bi favorito, edo atzo errenta lortutako bi arraun elkarte, alde batetik emakumeetan benetan errenta ederra lortu zuten Orio darrek, 5 segundu, Donostia Arraun Lagunaken aurretik, gizonezkoetan Orio baita ere indartsu, baina 4 segundutara santurtzi dugu. Eta gaur agian naturak, diferentzia hoiek nolabait hankaz gora bidaltzeko edo handitzeko bidea ekar dezake. Zergaitik, prebizioa dioelako, eguerdi partetik aurrera, haizeak indarra hartuko duela hemen, eta estropaderemu oso ireki eta berezia delako hemen Riazor Orzaneko hau. Ea zer dioen gure adituak, Ibon Gaztañazpi, egunon, ze moduz? Baita zure ere, Mikel, oso ondo. Bueno, zer komentatu behar diegu gure ikusentzulei, estropaderemuari buruz eta prebizioari buruz, haizeak indarra hartuko duela gero, noiz hor dago gakoa txanden artean, gizonezkoen bigarrengotik orezko txandaragian aldaketa izan daiteke. Bai jauna, hori da nik uste dut ostiralezkeroztik, hemen entrenatzaile guztiek, eta bueno, denok ahotan dabilkiguna, eta ona etorri bezain pronto, ikusi dugu, azteko, atzo baino, haize geixiago badabilela, eta azkeneko momentuetan haizeak gora egin duela. 25ko haizerik ez dago oraindik, baina iragarpenak dio, gaur, 25 km orduko haizeak izango ditugula. Noiz hori da galdera handietako bat. Ea, haize ufada horiek noiz hasiko diran indarrarekin sartzen. Horrek batetik ekarriko du, lehenbiziko, bigarren da hirugarren txanden arteko, balizko alde horiek, eta bestetik, haizea sartu ezkero, kaleen artean ere, bueno, diferentziak gehiago izango dira, eta niri iruditzen zait, atzoko diferentziak oso txikiak direla, Euskotren Ligan bezala, Euskolabel Ligan, bueno, gaurko haizeak eta gaurko baldintzak, aintzat hartuta gainerakoan, bandera jokoan, puntuak ere bai, eta atzo esan da bezala, nik uste dut, bi jardunaldietara bandera izateak, eta jendeari antzemantzaio bandera irabazteko gogo berezi hori, eta iruditzen zait, gaur ere, arrauntzaleak, baduela nahiko helduleku hemen, bueno, estropadei begire egoteko. Oso ondo, ea horrela den, gu posik eta saiatuko gara, Sara Gandara lankidearekin batera, zuei behar bezalako jarraipena eskaintzen. Eta Sara protagonistekin, eta berari emango diogu, txanda ahalik eta askarren. Egunon Sana, eta nahi duzunean aurrera. Egunon, Mikel, Ibon, ikusentzule, hemen txenago, lehendabiziko protagonista batekin, Oiane Iragolarekin, Orioko arraunlariarekin, hain zuzen ere, egunon? Hai, egunon, Sara. Bueno, nola gaude? Ondo, ez dakit nervio puntu horrekin, baino ateratzeko gogokin. Atzo, estropada bikaina intzen duten, aurreko aste bukaeran zer gertatu zen ikusita, suposatzea dut horrek lasaitasun pixkat ematen duela, ezta? Bai, guk azkenen gure lanan konfiantza daukau, eta bakigu gure ondo ite bali madeu, aukera asko eukiko iteula bandera etxea ekartzeko. Atzo banderarik ez zegoen, baina oso importantea zean, denborarik onena markatzea, bai sailkapen nagusiari begira, baita gaurko estropadari, beste animo batekin ekiteko, ezta? Bai, hoi da, baina azken finen gu gaur irteran jartze geanen, zerotik izango balitz bezala teako gea, eta dena ematea gaurre bai, atzo bezala. Nola ikuste oso borroka hori daukazutena Arraun Lagunakekin? Bueno, gutzat pixkat estu aldi puntu horrekin, baino politia, ze azkenen bai bizitasuna emateio emakumezko arraunai, eta hoxe. Bai, izan ere, denboraldia hasi aurretik, denek esaten zuten, ez da, Orio favorito zala, baina ikusi da, beste traineru bat hor borrokarako dagoela, eta ez dakit nola kudeatzen dan hori favoritismo etiketa hori, ez da? Bueno, egia esan, nik pertsonalki favorito etiketa hori ez zait asko gustatzen ze, oain arte berez ez dugu ezerrin, orduan, San Juanen gertatu zana gero derrepente guri pixu hori erori zaigu guk ezerrin gabe. Orduan, bueno, saiatzegea hortan askorez pentsatzen eta guk gure lan nahi den. Euskal Herritik kanpoko estropada, Galizian, zemuzko estropada eremua dela uste duzu? Bueno, egia esan aurten, hobeto da portatzen, lehen urten portatu zana baino ez dakit, iruditzen zait oso desberdina dela igual handauzkaun kanpokin konparatuz, ez? Hemen, honea tortzea eta ez dakizu ze topatuko zuen, eta baina, bueno, gaurko zemateu nahiko bare da, hola. Egunon, Iker. Bai, egunon. Zemuz gaude? Ondo egin dugu lan, atzoko esfortzu eia rekuperatu dago, eta ia gaur, ze gertatzen den.
Gaur ez bezala, haize pixka gehiago emana dago, ez dakit ohorezko txanda horretan zen olako lehia ikusiko dugun, edo ze espero duen Santurtzik. Lehia izugarria ikusten da hemen traineruek oso oskar da biltzezela, irabazteko gauzak oso garesti dauz, nik uste dut gaur, bigarren txandatik arrisku etorriko leikela, ze, emoten dau, haizea gonantze etorriko dela, baina gure egin behar dugu, gure tanda ia alba dagun irebazi, eta hori indagero, bestea ikusiko da. Banderarako borroka oso estu dago, atzoko emaitzak begiratuta, ez da? Bai, lau segundo asko ez da, baina badaldea. Firmatuko nuke aldea, nire aldea okitxie, baina atxo oso horizo fuerte bat ikusi nahuen, urtere guztien bezala, ez da hori utxik egiten, baina esperantza dako gu be utxik ez egitea, eta baintxet gauzak ez du jarritzen dugun. Nola prestatu dozu gaurko estropada hau? Prestatu ez bakarrik atxoko esfortzua ia alik eta harinen rekuperatu, beste lau aldaketa ingotez gaur atxetik gaurrera, eta ia sorte pixka bat egin, nik uste gaur bai ongo dela kaletan diferentzi nahikue, eta ia sorte pixka bat egin, burrukan sartzen bagaran. Bai aurrela den sorterik honen, eskerrik asko. Eskerrik zuri, Sara. Muy bien. Sara Galdara lankidearen protagonista mamitsuak entzun eta gero, Ibon Gaztañazpi, aipa dezagun, une honetan estropada eremua nola dugun, azken minutu hauetan, hasierako aurkezpenaren ostean eta esateko duguna, zera da, momentu honetan kanpokaldean nahiko ilun ikusten dugula, eta bestetik haizeak badituela 20 kilometro inguruko ufadak sarri-sarri. Sarri-sarri. Goizean etorri ezkeroztik nabarmen gora egin du. Iruditzen zait azkeneko 10 minutu ordula ordenean nahiko egonkor egon dela, baina oraintxe bertan, itziten ari garen une honetan txe, ufadak eta ufadak gero eta sarriagoak eta gero eta bortitzagoak esango nuke. Eta teoriaren arabera, atzo ere joera hori zen alegia, kanpoko kaleak, 3. eta 4. oraintxe David Alvarez, tirango patroioiak, esan digu, hemen normalean giro klase honekin eta handik kanpotik izan nahi dut, gehiago eta hobeto ibiltzen direla, zergatik, kanporantzko luzeetan, gehiago eduki dezakelako, eta barruraka poparean, beti ere olatua ondoko itsasoa, 4. kaldetik, lehenbizikoa bezala sartzen delako, eta hori ikusten dugu baina gauza bat hori esatea da, eta gero askotan gertatzen dena, gero tiroa, askotan edo batzutan beste aldera ateratzen da, eta itsasoan eta iruditzen zait, ez dela zientzia zehatza. Baina izan nabarmen badabil eta dagoeneko hasia gara ikusten, lehenbiziko palkak, kostauko palkak, eta abar. Bomba girorik ez, bomba ura xukatzeko pumpak, esan nahi dut, horrelakorik ez. Baina oso exigentea jartzen ari da, begira horrentxe, Mikel, 17 kilometro orduko, haizeak, eta bestea beste. Eta prebisioak dio geroxeago etorriko dela haize indartsuagoa. Hori da, gaur itxasbera 3 gutxi inguruan da, okerrezpanago, ordu eterdiak 3:25 gutxi, ez da, Mikel? Bai, eta malauean. Eta ordurako haizeak indartezentekoa hartuko du, urak buelta hartzen duenerako, eta ea noiz hartzen den, eta bestea aipagarria iruditzen zaidana, atzo ura gora zetorren, gaur itxasbera esan da bezala 3 gutxiagotan, izango da ura behera dator, batetik horrek indarkeio izaten du korronteak, eta besteak ondo gutxiago, eta poparean olatua harrapatzeko, olatuak gehiago markatuko du, eta iruditzen zait, atzo baino, olatu azkarragoak ikusteko aukera izango dugula. Eta bukatzeko, Mikel, beste kontu bat, haize aldaketak, berarekin, entrenatzaileek erabakiak hartzea dakar. Joseba Fernandez bera ikusi dugu, orain dela, ordula 20 minutu, arraunak mugitzen, topeak, etzekit piguntzen edo kogortzen ari zen. Baina bintzat, erramintari eskua sartzen. Egokitzen. Bai. Bueno, eta zelkapela ikusi dugune batez, lehenik eta bengoa aipa dezagun nola dugun Euskotren Liga, horiok puntu bat gehiago, atzo jardunaldi irabazitzuelako, nahiz eta bandera, 2 egunetan bakarra denez jokoan, hor bakarra saltzen da, baina 2 jardunaldi ditu irabazita 11 puntu eta 10 puntu Donostia Raul Lagunakek, Donostiarrak 5,
Hondarribiak 4. Eta Patroien sailkapelean, Nadet Agirrek 8, Nerea Perezek 5, Andrea Astudillok 3 eta Inder Paredesek 2. Horrela dira gauzak emakumeen zailkapelean, Patronik olenari eskenitako zailkapelean. Eta esan dezagun, atzo, hauen artean, bi burruka ditugu batetik goiko postuei begira, bi bitartean ikusi irudia, nola uretara sartzen ari diren arraulariak, Ondartzatik, Riazor Ondartzatik, eta, bueno, irudi klasiko bada. Begira horretxe, haitze bolada, 24-25-koa, lehen aipatu dugun hori, eta horrelako ufadak, geroz eta zarriago izango ditugula igo. Gero eta zarriago eta gero eta indar gehiagorekin, Eta hor, aurreko irudian ikusi dugu, Ondartzak, zesakonera, alegia metro gutxian, nola erortzen den, ondoa, eta horre arrokak ere badira, besteak beste, oso ongi señalizatuta dago. Arriskutsu zabarrak eta ederki markatuta dago. Oso ongi markatuta dago, besteak beste, uretaratzeko bide. Hau ontzientzat leku arriskutsua delako. Bueno, hemen emakumeak, gogora dezagu, bi egunetako denborak batu egingo direla, bandera irabazteko nagusi zein den lehia horretan erabakitzeko. Eta, bueno, bada errenta, 5 segundo eta 68 eunen Oriok Donostia Raul Lagunaken aurretik. Itxasoa pare bare balego eta izenik gabekoa, nahiko handia errenta. Gaurko baldintzek ibon, hori pixka bat kontestuan aztertzera eramaten gaitu, ez? Nabarmen, batetik, kanpora batetik estropada luzeago izango delako. Eta kanporako luzeetan lan gehiago egin beharko dute, horre indarlana gehiago izaten da kanporantz egin beharrekoa barruranzko luzeetan baino, Orio ikusten da, batez ere estropadak puskatzen kanporantzari dela, baina, gero, esan da bezala, gaur popareko olatua azkarrago izango da, joera, behintzat, poparean, Orio ez dela brankaz bezain, indartxo ez du izango, baina tarteak ez dituela oin beste zabaltzen, Arraun Lagunak egin alderatuta, eta horrek estropada nabarmen aldatu egingo du. Bueno, Orio laugarren kaletik da, eta Donostia Arraun Lagunak bigarrengotik, horrek ere seguruenik, lehen egindako komentarioa jarraituta, horrek markatuko du baita ere, hauen zeregina, seguru Oriok Brankaz orain hasieran izango duen babesgune hori aprobetxatu eta saiatuko dela estropadaren burua hartzen, eta noski 5 segundu terdi pasatxo ditu alde, atzo, eta gaur hor lortuko balu beste segundu pare bat edo, benetan tarte ederra litzateke, hortik aurrerako lanak egiteko ibon. Zalantzari gabe, gaurko zera horrek, gaurko abantaila horrek, hori emango dio. Bueno, neurri batean behintzat eta Brankaz lortzen badu tartea zabaltzea, bueno, gutxieneko lasaitasun bat, arraunean arronkentarik ez galtzeko eta arraunean jarritzeko. Eta horrek ikusten duguna da, laugarren kale horretan iruditzen zait, Patroiek heldu beharreko estatxa hori kateatu egin dela, beko txikotan, kateaturi dago eta behar bada beste 3 kaleetan baino motzago egongo da, txikota hori. Bueno, emakumeek badakite, hasiera hori luzatzen delean aurten haien larruan ederki bizi izan zuten, estropadan, saltalderren, eta desatxe egina, guztientzat, gizonezkoentzat ere bai, jakina, eta prestatzaileentzat, azkenean beroketa egin eta gero hor geldirik mantentze hori ez delako gustagarria, arraularientzat eta patroientzat, eta bueno, ea lehen bailen lanari ekiteko moduan diren. Eta haizearekin ari gara, Mikel, haizearen indarra beste haizearen norabidea. Une honetan nik esango nuke iparraldetik sartzen dela, baina estropada ere mua ez dago iparraldera bideratu. Nola baita esateko ipar mendebaldera bezala. Horrek zer esan nahi du? Haizeak orain enbarkazioak ontzia joko dituela, nola baitzateko babor 5., 6. tosta horretatik. Eta barrurantz, joko dituela kanporantz estribor 5., 6. tosta horretatik, eta barrurantz, erabat zeharka ez dutuzte, sartzen denik amuratik bezala, eta une honetan esango nutuke. Ondoko itxasoa eta haizea oso antzeko norabidean ari direla jotzen.
Bai, bueltan dudarik gabe, 3. 4. kaletik baldin bazatoz, aukera politaga. Bai, normalean ondoko kalea libre egonezkero, atzo ere joera horixe izan zen, gehienek estriborrera jo zuten. Ez 3 eta 4 kale estropa ere mua zeharkatzen 4. lehenbizikora ez, baina joera horixe izan zen. Bueno, ontziak prest, semafora ere hor duzuek, keinukari, eta epaileak beko lehio aldituzuenak, une batetik bestera ziko dira, ontziak zuzentzen, ontziren bate badirudi estropa eremuaren ertzen batean edo badela, eta hori eskatu dute orain, erabat libre usteko estropa eremua. Bandera txuria, erne. Semafora gorri, bai berdea. Hasi da Jaun Andreok, emakumeeltzat Koruñako 2. balderari dagokion 2. jardunaldia. Hori atzerago zegoela ere ditu zait. Bai. Eta Hondarribi aurrera xeago ez da. EPS-ak markatzen diguna da, segundutxo bat aurretik dela Hondarribia. Orain Donostiarra ere hortze hurbiltzen, eta orain indarra behar da. Hor haizeak lanak emango dizki arraunlariei. Pare-parean 4 traineruak. Eta 22-23ko haizea, eta gezien bidez ongi adierazita nondik astintzen dituen traineruak. Itxasoak eta haizeak, ea orain, beti behar da, indarra, beti behar dira patioak arraunketan, baina horrelako baldintzekin, kanporantz arrauna sartu eta pasatzea ikeragarri kostatzen da, eta askotan teknika bai, baina indar utzesko kontua izaten da. Bueno, aurkezpenekikoaz Donostiarra aipatzeko abiapuntuz eta aldaketa kopurua aipagarria, 4 aldaketa egin ditu Mendizabale. Bai jauna, estriborrean 3, 2. tostan Alexandra Arellano, 5. Larraitz Esnaola eta Mirei Auranga sartu dira. Horretarako tantza desentea estriborrean hankekoak bakarrik errepikatu du tosta, eta baborrean gaur lanerako hor txekerri-gerrian ikusten dugu Eider Barba, 4 aldaketa beraz Donostiarren traineruan. Bueno, esan dugu, horiok bazuela aukera hor babestxoa pixka bat gehiago aprobetxatzeko, eta horregaitik edo danadalakoa gaitik gaitasun erakutsi dute, eta 2 segunduko errenta lehendik zuena borobiltzeko. Bueno, bazen orain Donostia Raul Lagunaken aurkezpenarekin, honek aldaketak gutxiago, Olabek. Bakarra eta pasaden urtean ikusi genuen aldaketa eta pasaden asteburuan ere bai. Baborrean Usue Molina sartu da 3. tostan, Jone Urbieta espalda estriborretik kendu edo atera du, eta ez ditzen dukek, egin duena baborretik estriborrera jo, eta traineruaren gerri kaldetik espaldara. 4 segundoko atzerapena Raul Lagunakek, Orio buruan, eta momentu nahiko gogorra hau, Donostia Raul Lagunakeko emakumeeltzat. Bueno, azter dezagun Hondarribia. Hondarribiak aldaketa bakarra egin du, 5. tostan, 5. tostan hori da, Ania Perez, estriborrean, gaur lanean ari dena, eta Irati Gaztelumendi, atera du Iker Kortesek. Asko sufritzen, Raul Lagunak. Bai. Donostiarra 4 segundora, Hondarribia ere bai, eta Raul Lagunak 5 segunduko galera du une honetan. Eta hemen Xanti Zabaletaren taldea, eta egin ditu aldaketak, Xanti. Bai jauna, atzoko rendimendu onarekin ez da ikeratu, aldaketak egiteko garaian, estriborrean 3. tostan, ere Abadiola Ondarrutara sartu da, eta espaldan berriz, Leire Garat, baborrean beste 3 aldaketak, eta denak aurrek aldean, 4. tostan Gara Zioliden, 5. Laida Arruti, eta espalda baborrean, aurre tiralain lanetan, oian Iraola, eta hortxe erkizia, eta Xanti Zabaleta ikusi ditugu, bueno, bere arraunlariei oihu batean. Gaur ere tartea zabaltzen, kanpora. Oso tarte ederra gailera, 2 traineru, ia aurkari guztiei. Donostiarra 5 da, Raul Lagunak eta Hondarribia horatzetik, tarte benetan handia, eta gaur hor arraunean luze jardu behar daigor. Hori da, 35 paladan ikusten ditugu, hortxe beste ikusi duguna, hor nola jo duten, jauzi txiki bat, horre Urparraza da ikusi ditugu, eta bestea, horre dagoeneko, Mikel, Urraxaldean ikusten ditugu, arkumeak eta abar. Bai, hori nazia da, nazia. Oso txarra.
gaur beharko dute... Ondokoa eta haizeak eragindakoa eta dena. 5 minututik ondo gora, begira, haize holantua nonde izartzen. Bestea, patrontzarako gaur, egun oso zaila, barrurak abeti poparean, baina kanporantz, haizeak tira egiten du, eta haizeak enbarkazioa tira eta zenbat desplazatu dezaken hori patroiak kalkulatu egin behar du, bide galtzerik ez egiteko. Eta atzo, itxasmila bat eta erdi eginda, diferentzia nolakoak izan ziren, 5 segundu, Oriok Donostia Raul Lagunaki, orain, lan erdiak egin gabe eta 9 segundu 3 traineruko errenta. Gauzak oso alde ditu Oriok orain. Eta aukera, arrauketa nolabait ere asentatu, egonkortu, eta poparean ere, txekolanak ongi egiteko. Eta beste gauza bat ere bai, 3. kaletik doan, Hondarribia, dagoeneko 11 segundoratu, Oriok, hori da. Arraun Lagunak bera ere, oraintxe, nahi izan ezkero, estropa ere mua zeharkatzeko, modua eta aukera badu txiki ontziak. Behar bada, Arraun Lagunakeko entzat, zailkapelean ikustea, balderari begira, 5 segundutara zaudela hasieran, batzutan aldeko, beste batzutan zama handiagoa, bizkarrera, Ibon? Hori da. Behar bada hori ere, gertatuko zen gaurko honetan. Orain arteko egorearik kaskarrenean edo gogorrenean berriz, Arraun Lagunak. Bandera irabaztera etorri eta hortxe, Donostiarrarekin eta Hondarribiarekin borrokan. Donostiako beste Arraun elkartearentzat oso luze ona, bigarren tokialdira, eta hor tartean gainera, Hondarribi aurkari zuzena izanik playoffa saiesteko, Donostia Arraun Lagunak. Hor da Orio, Ziaboga. Pasatxo aukeran. 5 eta 55. Horrein. Donostiarra ere joan eginda, nabarmen. Arraun ere bai. Asko, Bai. Donostiarra ikeragarri. Eta Hondarribiak ere bai. Lautik laurak, Lautik laurak. 5 eta 55 Oriok, 6-0 Donostiarrak, 6-0 zazpi Arraun Lagunakek, 6 eta 10 Hondarribia. Laurak eragozpenak Ziaboga egiteko eta hori ez da kasualitatea nire ustez. Gaur alegia, Ziaboga ondo egiteko enfilazio onarekin sartu behar da eta haizeak pixka bat ateratzen bazaitu. Estropada eremutik zeure kaletik atera ezkero, gero Ziaboga hartzeko enfilazio onarekin joate asko kostatzen da. Eta nik uste dut, hortik etor daitezkela edo etorri direla, arazoak lau traineruentzat. Begira, diferentzia nola aldatu dire dira batean, Oriok Ziabogan Donostiarrari 9, orain 14. Eta Arraun Laguna bigarren kokatu da, 13 segundura, Ziabogan 12 ziren, eta Hondarribia 15 zen orain 17. Beste estropada bat orain. Bai, nabarmen eta hor, argi eta garbi ikusi dugu, Hondarribiako estriborren batek zenbat arazo zituen, uretatik paladak garbi ateratzeko. Gaur hemen, haize olatua, ondoko itsasoa, dena nahasturik. Iragarpena betetzen ari da, Iragarpena, iragarpena. 14 segundu eder ditu Donostia Arraun Lagunaken aurretik gaur, gehi atzoko 5 eta 78 euren ere bai. Begira Ziabogako denborak, hori izan da hor ere azkarrena, estropada osoan bezala, eta Donostiarrak segundu asko galdu ditu. Hala ere, orain 3. tokialdira Donostiarrak, Hondarribiaren aurretik, segundu pare bat, eta Arraun Lagunak eta Orioren arteko tartea, nolabait Oriotarren alde egonkortua dago, 14, 15 segundu, Ziabogan 12 ziren, bi hauen artean, eta poparian Orio ondo baita ere. Branka zederki, eta orain estropada kontrolpean dute. Hori ondo poparean, eta Arraun Lagunak ere, baietz esango nuke. Donostiarrarekin, esate baterako, 3 segundu zituen galduak, Ziabogan, eta orain, errekuperatu egin dio, eta Oriorekin Ziabogan 12, eta momentuz, barrurazko luze honetan segundo bakarra galdu du. Joerak dira, baina estropada joan ala, baiestatzen ari direnak. Andre Astudillo, patrontzarako estilo ederrarekin, atzean Hondarribiarrak, Nerea Perez fitxatu dute aurten, eta hori konfiantzazko persona, arraularia, patroia, kirolaria da, dudari gabe, esperientzia handia duena, eta garaipen asko pilatutakoa, Pasai Donibane. Bueno,
15 segundora joan da diferentzia eta atzeko burruka bai hori estutu da. Pare aldira Donostiarra eta Hondarribia eta Donostiarra. Eta gogoratu zelkapelean Donostiarra 5 puntu dituela, Hondarribiak 4 eta atzo liga honetan lehenengo aldiz Hondarribia Donostiarraren aurretik izan genuen. Orain bai, orain Donostiarra eta Hondarribia aurreko biekin denbora galtzen. Traineru horien artean aurreko bien eta atzeko bien artean dagoen diferentzia orain ari da nabarmentzen. Orio kontrolpean du estropada, lasai dator ondo. Nahi duen norabidea ardezake Nadeta Agirrek, diferentzia gora doa, 17 segundo. 37 paladan. Asteburu handia izango da Orioko emakumeentzat hau. Eta bi egunetara jokatutako baldera Oriora erabatea, ederra izango. Izango ez da ba. Eta gaur gainera, poparean ere, diferentzia zabaltzen. Arraun Lagunak ekin. 6 segundo gehiago. Ziabogan 12 esan dugu, orain 18. Eta Donostiarra eta Hondarribiaren artean atzetik izugarrizko lehia da. Eta ize ufadak indartsuak eta orain bai, 20 kilometrotik gora, begira, 26 ere bai, eta gezien bidez eragina. Gaur ontziak oso azkar retorriko dira, Ia 6 minutu behar izan ditu Oriok, lehenbiziko luzea osatzen, eta bigarrena, ia minutu bateko diferentzia egongo da gaur, kanporanzko eta barrunazko luzeen artean. Ze burrukatzean Donostiarra eta Hondarribiaren artean, Donostiarrak eutxi nahi dio, 3. postuari. Ea ba, hori aurretik garbi nagusi, estropada ederra, bikaina, borobila egiten ari dira, Xanti Zabaletak prestatutako emakumeak, lidertza zeldotu eta gainera Coruñako 2. baldera etxera erabako dute, joan zen urtean San Juango batelerak izan ziren hemen, nagusi, demoraldi osoan zehar bezala, hor da Orio! Erditik sartuko da Orio. Bigarren kaletik. Garaile, bai, Garaile eta erakustaldia balda gainera. 11 eta 16, Oriotarren denbora. Bigarren posturako ez dago dudarik, Donostia Arraun Lagunak ongi dator. 3. posturako ematen du tosta pare bat aurretik dela Donostiarra. Bai Arraun Lagunak, 3. tokian Donostiarra, 0 kalera etorrita. Bai Donostiarra eta bai orain Hondarribia. Eutxi dio Donostiarrak 3. postuari. Eta zailkapenean orain 2 puntuko tarte izango dute Hondarribiaren aurretik eta begira nolako posa Oriotarren artean Ibon. Bai, eta aurreko irudian gaur arraun egin ez duten arraunlearia ikusi ditugu ordezko tostan, eta bi gutxienez malkoi eutxi ezinik, eta irabazi dutelako, eta irabazteko modua ere garrantzitsua izaten da, eta gaur erakustaldia eman da, prankaz eta poparean, borobila hitza ipatu duzu, Mikel, bete-beteko estropada. Dudari gabe. Eta hemen txamponaren beste aurpegia, bueno, alde batetik Donostiako 2 arraun elkarteak, batak helburua bete du, hain zuzen Hondarribiaren aurretik sartzea, eta orain Arraun Lagunakekoak, bigarren bai, baina aukeran urrutiegi. Hori da, atzo esate baterako, Oriok Hondarribiari, 22 segundo Donostiarrari, minutu erdi, gaur 26 eta 27. Bueno, diferentziak Orio eta Donostiarra eta Hondarribien artekoak antzekoak izan dira. 26, 27, 33, 22 peno. Gaur, iruditzen zait, bere ohiko mailatik bera. Aritu dena Arraun Lagunak izan dela. Oriotarrak, lehorrean, eta uretan, eta herrian ere bai, seguru, gozatzen, eta unkiturik. 11-16, Orioren garaipena, nabarmena, garbia. Arraun Lagunak 2, 19, 3. Donostiarra 26, Hondarribia 27 eta Sara Gandara Arostegi Jaunarekin aurrera. Alaxe da, hementxe dago Iñaki Arostegi, zoriona. Eskerrik asko. Bueno, gaur ere bai, lehen da biziko luzean eta bueltakoan ere bai, eta gainera bueltakoan denbora hundituz, aldea hundituz.
Bai, egia esan oso estropada ona, ez? Kanpoaka genekan esperantza, pixka bat aurre hartze horrekin, fuerte itetzeko agindu horrekin zeuden eskak, oso ondo atera digea, eta kanpoaka ondo, eta barruak ere oso ondo. Estropada ederra egin dute, aste bukaera ederra izan daiteke hori horretzat, maila guztietan, Bai, danesketan oso batez ere, nesan, Txanti arraunari guztiak erabili ditu, 5 aldaketa atzotik gaurrea, plantilla guztia garraun eginez, ikusi justu estropa bukatuaren imagina gaur kanpoan zauden eskak hor negarrez emozioz, eta usten dute aste bukara borobila, taldean kudeak eta aldetikan, 2 banderak irabazi, 2 estropadak irabazi, bandera etxea, eta usten dute neskan aldetikan aste buru borobila. 4tik 3 garaipen, 2 bandera, beste ligetan ere bai, aipatu dugu, ez da, atzo egun borobila, ea gaur mutiekin borobiltzerik badagoen, Bai, gustatuko litzaiguke, nola ez, baina, hori indikan luze jungo da, lehenengo txanda, bigarrengua, aber guretan txanda iristeako, ze baldintza dauden, eta esaten duguna, goia handiak egitugu aldemenean, usten dut atzoko difentziak ez diala erabakigarriak izango, eta gu, tanda irabazte atera berdeu, beti bezala, eta, aber estropada omatiten deun, eta horrek gero ze maitza ematen digun. Gaurko, estropada honek eta aste bukaera honek badu ezin zaetela hori orak garaiz iritsi, ez zalekin ospatzeko, ez da, hau noiz ospatuko zu edo? Polita izaten da, galizite bueltan bandera batekin bueltatzia, oso polita izatea, gau ez iristen zea, beste zirrara bat izaten da, ez? Eta, janeskan bandera badakagu, eta, ez tekin, oaindik ez daki noiz iritsiko gehan, lehenengo mutegin estropa dukatu, eta gero antolatuko dugu hori, baina ziur herria saio ongo dala, ospatzeko gogoakin, eta, momentu polita bizitza ditugun. Gozatu, zorionak eta sorteon gerorako. Venga, eskerrik asko. Bederatzi segundu, Brankas, Donostiarraren aurretik, Arrauli 12, eta gero bueltan, Arraulagunak bigarren luze horretan, 7, Donostiarra urrutik geratu da, 16 segundura, baina Donostiarrek eutxi egin diote gaurko 3. postuari, eta patroien zelkapelean, 3 puntu gaur, Andrea Astudillorentzat, Nadeta Agirrerentzat 2, Nerea Perezentzat 1, hori bai, Nadeta Agirrek patroien zelkapelean ere, lehen tokia jarrituko du, 10 puntu ditu, Nerea Perezek 6, Andrea Astudillok 6, eta Inder Paredesek 2. Eta zelkapelean, 2 puntu, Oriotarren errenta Arraulagulak laurretik, baina gauko sentsazioa da, asteburu hau ikusita, 2 puntu horiek baino, zerbait gehiago erakutsi dutela, nagusitasuna handiagoa dela, ez? Ibon, ze iritzi duzu? Ados, konforme, nik uste dute sentsazioa dela, aurre denboraldian ikusi dugun diferentzia Orio eta Arraulagunaken artean, benetan, aurreneko aldiz, asteburu honetan eta Koruñan ikusi dugula. Eta gainera, temporaldiko estropada berezi batean, 2 egunetara jokatzen den baldera, hori zarautzen errepikatuko da gero, eta azkenik kontxa. Eta gaurko baldintzekin gainera tartea zabaldute itxaso hain exigente denean, eta bestean nabarmendu, Arraustegi jaunak esan duela. Taldearen kudeakitari begira, guztiek arraun egitea, arraunlari guztiak banderaren parte sentiarazteak, horrek balio ikeragarria du lanean jarraitzeko, eta taldeko barne harmonia on horri eusteko. Dudari gabe. Eta badoaz, arraulariak eta Nadeta Agirre patroia, elastikoa jasotzera eta bandera ederra jasotzera ere bai. Hortxe da Nadet. Alai asko. Ontzia ere ezberdina gaur. Bai, Galizia aldean ala izaten da. Ustetan egaluz ibiltzen dute, ez da? Okerrez banago. Garren otarra. Gaurko oragotik, estenduko du. Koruñako bigarren bandera. Bueno, Oriotarren bitrenetan asko daude eta hemen irabazitakoak ere bai. Teresa Herrerak. Baina ez hau bera, hori da. Hau Koruñako
hiriaren bandera da. Garai batean etzen txantxa, Teresa Herrera irabaten izena ondiko. Ospe handia izan du beti. Bai. Galiziako garrantzitsuena. Garrantzitsuena, eta nik uste dut Kontxa eta guk esaten genuen Pila Bilbao eta horiek, eta hor Teresa Herrera argi zerbait bazen eta garai batean 80ko hamarkada horretan, 80ko hamarkadan, gero galdu zuen ikuste dute prestigio puntua Miguel. Bai, azkenean bihurtu delako Galiziarrentzako estropa da. Eta bere garaian etzen zabalagoa zen. Guztietzako estropada zen. 2.600 eta 40 euro ere bai. Hortxe. Ez dira txarra. Ez, garbiago ikusi dugu. Bueno, aizearen abiadura bataz besteko atxaldan, 9,9, ia 20koa. Aize pixkat, baino, desenteke iago da hori. Bueno, eta bandera ikusgarria, bandera ederra, hor dira zaleak, multzo polita. Josu ez nagola ere bai, Real Unioneko kapitaina izan dago horten. Bai, Orio garai batean arraularia bakarrik ekartzen zitu, pelotariak ere bai tarteka, baina orain futbol munduan ere entrenatzailea pixu hartzen. Gogoz kontraeran du. Gidoia bete du. Hori da. Orain artekoak, ona baino batez ere. Baina batez ere bandera. Ezin eutxi. Aizearekin eta hartzen duen kargarekin. Kalterako. Bandera ere, niri alakoxea gustatzen zen. Mazta luzearekin. Eta ikusgarria baldi bada. Bai. Hola, astintzeko eta lanpiskat ematen duen horietakoa. Bueno, Nadetak irrebadoa ontzira, bere kideekin ospatzera garaipera, eta altxatzen dituztelean arraunak, eta baldera berriro bere trainerutik astintzen duelean Nadetak irrek. Orduan iragarkietara joko dugu, Miki Piñeiro hori ebaldio, hor botella zarra. Karga aldearekin, itxura, Simon? Bai, trenerua desorekatuko du horrek. Eta bada ontzira. Liderra da, Orillo. Lider zeldoa. Asteburu honetan azpimarratu dugun moduan. Hori bestea, ligari begira, 2 puntu baino ez, nahi bada, baina hemen ikusita batez ere arraun eta Orio ari direla lehenbiziko 2 postuetan nola baite postu horiek trukatzen, abantaila ona. 2 puntu asko dira, ez da Euskolabel Ligako 2 puntu 12 traineru lanean ari direnean, edota hemen 2 puntu 4 aurkari bakarrik direnean. Eta berdinketarik balego, une honetan gainera Orioren aldekoa izango litzateke. Bai, eta berdinketak apurtzeko, gora arraunak, zorionak Oriotarrei, eta berdinketak apurtzeko gainera, ez bakarrik baldera, gero jardunaldiak ere bai, Oriotarren alde. Bueno, zorionak Oriotarrei, orain, emakumeen lana amaitu ostean, iragarkientzat tarte bat, eta berehala Euskolabel Ligako estropada izango dugu, zuzenean hemen, Riazor Orzanen aurrean hemen Baian, Koruñako 3. balderaren 2. jardunaldia. Berehala segatoz.